Pankarta bateri lotuniko paloko zelo zati baten egon ziren atzamarran marka batzu direla eta gure dabie giltzapetu Jone. Horra pankartara heldu aurretik katu bate baino bizitza gehiago eukin alizen da bezen palo bateko zelo zati bate gaitzik. Zeloa. Igual Jone gerizpera eroateko benetako arrazoien simboloa izango da. Kondenatu egin alo dozkuela, baina ez dozkuela sekulan epaituko. Gu gara, garen modukoak, eta historiak absolbiduko dozku. Altu dinotzu talaba, zutaz oso arronago, eta zure amabarriz, ni baino ere arroago. Aupa Jone Euskal Herria, geur zeure alboan dago. Aupa Jone Euskal Herria, geur zeure alboan dago. Ikasliek, langiliek, jubilauek, musikarizek, dantzarizek, bertsolarizek, kirolarizek, politikarizek eta beste hainbeste. Arlo eta kolore desberdinetako herritar piloak eskaini dotzo bere elkartasunen babesa Joneri. Gure herriko 11 eragilek hartu deu Jone bere aterkipien. Ekaitzen ardizen. Oin, horrek aterkizek zabalik mantentzi eda erronkie. Bakotxak geure aterkia daukagu. Denda, taberna, talde, inguru izen ezberdinek hartzen dauz bakotxarengan. Jonek kartzelaratu gure dabe, zoritxarrez. Baina jakindagiala batzuk bastartu gure badaude, gure dendetako ateak zabali dauzkazala, tabernetako alegez. Gure partiduetan gugaz jolastera etortea gustatuko litzaigula. Gure udaletan hartuko dugula, gure lantokietan presente dagoala. Beragaz kafe bat hartzeko pres gagozala. Gure kontzertuetarako gonbidapena zalantzari bari daukala. Mendi urteeratara gugaz etortea gura dugula. Gure lokalean itxaroten gagozala. Gure elkarteak pozik hartuko dagoela. Parrandarako lagun faltarik ez daukala. Herria beragaz amazten jarraitu gura dugula. Geure aterkia beraz, zabali daukazuz Jone. Gure ateak legez. Geure aterkipea zeurea dalako. Gurea dalako. Danona dalako. Gure aterkipeak babesa emoten dau. Baina ez da babeslekua. Askatasun gunea da. Bertan, libre sentiaraziko zaitzugu Jone. Beldurra nahi dute sortu gurean. Ikararen zantzuak nagusi daitezen izan gure ahotsean. Baina haien zoritzarrerako, badugu zantzuak zentzuz, indarrez eta gogoz deusestatzeko beharrezkoa dena. Gaztea gara. Gazte kritikoak, konprometituak. Geure printzipioak eta ideiak, oinarri geure ametsak, errealitatea izan daitezen borrokatzeko prest gaudenak. Borrokatzen dugunak eta borrokatuko dugunak. Lanean jarraituko dugu, antolatzen, borroka ezberdinak gorpusten, kaleak astindu eta kontzientziak pizten. Zeure berbak aitzortuzkun moduen, lanerako inger horrek batzen eta batuko gaitxu beti. Gogor jarraituko du, zeure utxuniegaz, baina zeu eta beste asko geure itxeko gogoz. Eskarak ikilduko Jone, esaitxesk ikildu zeuez. Zugaz jarraituko dugu geure asmoak eta helburu betetzera bidien. Egunerokotasunien oinarterez lan eitzen. Zugaz egongo gara beti. Amesten dugun Euskal Herri aski hori eraikiko dugu alkarregaz. Eta libre izango zaitxugu, libre biziko gara. Hartu iso eurera jarraitziko inerru boldi Jone. Geure babesan hori hartzune entzun. Jaso geure berotasune. Ez haitxugu inoz bakarrik itxiko. Zugaz gau Jone, besarka handi bat. Maite zaitxugu Jone. Aspaldin eban herri libre baten aldeko autue, eta horregaitzik hautatzen dut herri honetan be libre bizia izetia, eta libre bizitzera noa. Hau posible izeteko, gaurko indarrera kustalize kompromiso bilakatu bide da, eta horretarako zuek bierrezkoak zarie. Zuek guztizon eta bakoitzan esku dagoelako ni libre bizia izetia. Mine mozu eta besarka handi darantzako, animo pila bat, haupa zuek, egurre. Batzuk Jone etzien hartuko gu, lanera lagunduko zagu.
Klasien leku egin gotzagu, edo atzaldie beragaz paseko gu. Bakotzan esku dau gure beste konpromiso hartutia. Guk konpromiso hartzeko gonbidapena luzetu gure dotzuegu, eta ingurukoak kutsatu deixu ezela. Ekaitzen eurrien, zabaldu daigu zendanok aterkizek, herri guztize babestu arte. Ein daigun Gernike eremu libre, datorren asteburuen ikusiko dugu alkar.